Itzulpengintzaren helburu nagusia beti izan da iturri testua eta helburu testuaren artean harreman bat sortzea. Beti ere, hizkuntzen arteko desberdintasunak kontuan izanik. Noski, kontuan izan behar da hizkuntza bakoitzaren testu ingurua, iturri hizkuntzaren gramatika arauak, idazkera, esaerak eta abar. Bideo honetan, itzulpengintzaren urratsak ikusiko ditugu. Eta ondoren, bideojoko bat euskarara itzultzean sor daitezkeen arazo edo erronkak azalduko ditugu. Itzulpengintzaren arloa oso zabala denez, jarraian lehen pausu edo ideiak eskainiko dizkizuegu, nondik hasteko modua izan dezazuen bideojoko baten itzulpenaren erronka honetan. Itzulpengintza urratsei dagokienez, bi izaten dira, hurrenkera honetan. Bat, iturri testuaren esannahia ulertzea, eta bi, esanahi hori bera xede testuan ematea. Itzultzaileak lehenik eta behin itzulpen unitateak identifikatu behar ditu. Hauei, testuaren segmentuak ere deitzen zaie. Itzulgaia hitz bat izan daiteke, esaldi bat edo gehiago. Ondoren, itzultzaileak iturri testuaren esanahi osoa ulertu behar du. Eta horretarako, testuaren edo mintzaldiaren osagai guztiak interpretatu eta aztertu behar ditu. Gero, esanahi hori bera xede hizkuntzan eman behar du. Nahitaezkoa da iturri eta xede hizkuntzen gramatika, semantika, sintaksia eta esaerak jakitea. Baita hizkuntza bi horien erabiltzaileen kultura ere. Gure kasua berezia da. Bideojoko bakoitzak unibertso propioa sortzen duelako. Honek esan nahi du ezin ditugula itzulpen lanak era komun batean egin, naiz eta askotan egindako itzulpenek berriak egiteko abiapuntu garrantzitsuak diren. Hau hobeto ulertzeko eta zehatzagoak izateko, oso ezagunak izango zaizkizuen bi adibide hartuko ditugu. Pokemon bideojokoetako unibertsoa oso ezberdina izango da World of Warcraftek erakusten digunarekin alderatuta. Itzulpena egin nahi den unibertsoari erreparatu behar diogu beti. Bakoitzak bere terminologia eta hizkuntza propioak baititu. Honakoak dira, itzulpengintzaren arazoak. Itzulpengintzaren arazo orokorra oso prozesu zaila dela da. Eta horretaz gain, itzultzaileak are arazo gehiago aurki ditzake. Zehazki, iturri testuarekin arazoak aurki ditzakegu. Adibidez, itzulpenean zehar jasandako aldaketak. Gure arloan, bideojoko asko ingelesez egiten dira, baina badaude kasu ugari beste hizkuntza batetik datozenak. Adibidez, Pokemon bideojokoak ama hizkuntza japoniera du, eta ondoren japonieratik ingelesera itzuli da. Euskarazko bertsio bat egin nahiko bagenu, eta eredu gisa ingeleseko bertsioa hartzen badugu, askotan esaldi eta hitz erabilerak ez duten lotura handirik izango. Bere garaian bertsio japoniarretik ez dituztelako ondo itzuli. Iturri testuarekin aurki dezakegun beste arazo bat, testu amaigabea da. Hau da, itzuli behar dugun bideojokoak istorio asko kontatzen baditu, tentuz jokatu behar da, itzuli denak bere asmoa galdu ez dezan, eta akatsak egiteko aukera asko daude. Adibide garbia World of Warcraft bideojokoa dugu. Jokonek mundu oso zabala dauka eta bertan istorio pila kontatzen dira, eta gainera elkar lotuta daude asko. Hori dela eta guztia kontuan hartu behar dugu itzulpen on bat egiteko. Eskas idatzitako testuak ere aurkituko ditugu. Hau da, itzuli behar den iturria ez badago ondo idatzia, edo oso artistikoki idatzia baldin badago, askotan zaila izaten da beste hizkuntza batean hori guztia islatzea. Hizkuntzarekin sortzen diren arazoak. Adibidez, Grand Theft Auto 5 itzuli beharko bagenu, pertsonaia bakoitzari bere arraza eta izaera zaindu beharko genioke. Neologismoak beste hizkuntza batetik hartzen diren maileguak dira. Adibidez, cheater euskeraz iruzur egiten duen pertsona izango litzateke. Akronismoak edo laburdurak ere aurki ditzakegu. Adibidez, WoW, World of Warcraft bideojokari buruz ari garenean, eta LOL, League of Legends bideojokari buruz hitz egiten ari garenean. Arazo itzulgaitzak.
Hizkuntza batzuetan sarri agertzen dira beste hizkuntza batean baliokiderik ez duten hitzak. Arazo horrek hitz berriak asmatzea dakar. Itzultzaile batek badaki ama hitza nola itzuli bere hizkuntzara, eta kasu horretan hitz batetik bestera arazorik gabe itzultzen du. Hala ere, sarri gertatzen da aurkakoa. Hizkuntza bateko terminoak ez du baliokiderik eta beste hizkuntzakoa hartzen da. Ingelesezko rafting edo jogging hitzekin gertatzen den moduan. Edo bideojokoen kasuan esaterako, Minion, League of Legendsen ez du euskarazko hitz baliokiderik. Joan gaitezen orain hitz arrunten arazoetara. Itzultzeko zailenak diren hitzak laburrenak dira. Adibidez, ingelesezko to get aditzak edozein hiztegitan 7 zutabeko esanahiak ditu. Horrela, zaila egiten da esanahi horietako zein aukeratzen jakitea. Alderdi kulturalak. Adibidez, ingelesezko bread, ogia, hitz arrunta da, baina beste kultura batzuetan beste zerbait izan daiteke. Adibidez, Asiako hainbat herrialdetan oinarrezko janaria arroza da, ez ogia. Zehaztasun maila desberdinak. Adibide argia dugu ingelesezko there hitzarekin. Euskaldunontzat batzuetan hor aditzondoa da, baina urrun egonez gero han ere esan nahi du. Hauek izan dira bideojokoak euskarara itzultzeko urrats nagusiak, eta bideojoko bat itzultzean aurki ditzakegun arazo eta erronka nabarmenenak. Ondo segi eta laster arte, hurrengo bideoan ikusiko dugu elkar.